Oraingoan ikusiko ditugu beste galdera mota pare bat. Orduan, nola gehitu galderak dagoeneko sortu dugun galdetegi batean, lehenik eta behin galdetegia zabaldu, kudeaketara joan, eta galdetegia editatu. Hemen daude aurretik jarri ditugun galderak, erantzun laburra eta aukera nintzekoa, eta orain egia gezurra motako bat jarriko dugu, bai? Hemen daukat ja bat pres, bai? Esaldi luzeak, hemen galdera, egilea gustuko ditu esaldi luzeak. Zein da erantzun zuzena? Egia ala gezurra, kasu honetan egia. Orduan, egia erantzuten badu ikasleak, ze feedback jasoko du? Bai, alaxe aipatu du testuan. Baina gezurrako edo gezurra erantzuten badu, hauxe jasoko du ikasleak. Agian testu irakurri beharko zenuke berriro, bai? Gorde aldaketak, eta jazta, bai? Egilea gustoko ditu esaldi luzeak, aukera ezazu bat, egia, ala gezurra, bai? Gezurra, egiaztatu, agian testu eira, bai? Beste galdera mota bat. Entsegua. Entseguan eskatuko diogu ikasleari zerbait luzea idazteko. Bai? Zure iritzia. Eman zure iritzia. Irakurri duzun. Testuaren gainean. Testuaren gainean. Bai? Nahi badigu feedbacken bat eman, bai? Adibidez, kasu honetan idazlan bat eskatzen badigu, idazlan baten eredua edo nahi duguna, bai? Hemen, normalean, aski izango da testu lau eskatzea, horrela berak ez du ikusiko editorerik eta ezer, baizik eta ikusiko du, bakarrik idazteko kuadroa eta kitxo, bai? Hemen, zehaztuko dugu, ea beharrezkoa den ikasleak idaztea edo igo dezaken fitxategi bat, bai? Jartzen badugu beharrezkoa dela ikasleak testu idaztea, nahi eta nahi ez idatzi beharko du testu bat. Naiz eta gero, fitxategi bat igo ahal. Testu sargera aukerakoa da, aukeratzen badugu, orduan ikasleak fitxategi bat igo ahal izango du eta kitxo ez du zertan guk jarriko digun kuadro hortan ez idatzi behar. Erauntzuteko laukiaren tamaina, eskatzen digunaren arabera, baina nahiko kuadro kasu honetan normalean eskatzen digunarekin 5 lerro edo 10 lerro edo segun ze eskatzen digun, bai? 10 lerro utziko ditugu. Baimendu erazkinak esaten genuena, bai? Eskatuko diogu ikasleari igotzeko fitxategiren bat, horren bai? Ditugu hainbat aukera, bat 2-3 fitxategi edo mugari gabe. Hemen erabakiko dugu, baina nola ez digugun erazkinik eskatuko, erazkinak eskatzen badizkegu gainera zehaztu ahal izango dugu, erazkin horiek beharrezkoak diran, nahi eta ezkoak diran, ala aukerakoak. Hemen informazio osagarria, gehitu nahi badigu ikasleari. Ikasleak hau ikusiko du. Eman zure iritzia irakurri duzun, eta hemen ikasleak bere iritzia emango luke. Beste galdera guztiek, ebaluazio nolabait ebaluazio automatiko dute, puntuazio bat dute, erantzun zuzenak eta okerra daude, baina hemen ez. Hemen irakasleak eskuz eman beharko dio ikasleari feedbacka. Idazlan bat egiten duenean bezala, zeregin batean bezala. Irakasleak, kasu honetan, eman beharko digu feedback ikasleari eta galdetegia, kontuz, galdetegia ez da osatuta egongo, ikasleak feedback horri jaso arte. Irakasleak eskuz ebaluatu behar duelako, esan bezala, galdera mota hau. Entsegua izeneko galdera mota hau. Ados? Bueno. Lotu galderak, hauek ere oso simplea dira. Normalean bakizue, dituzue bi elementuak bi zutabetan eta orduan kontua da lotzea. Orduan, prozedura azkenean, oinarrian berdina da galderaren izena, galderaren testu idatzi, eta gero hemen, joan beharko duzue, esanez, zeintzu diren parekatu nahi dituzuen testoak. Testoak edo gauzak, hemen irudia bat izan daiteke, eta hemen izen bat, nahi duzuena. Defektuz,
3 bikote egiteko aukera ematen dizu, baina nahi adina zuriune gehitu ditzakezu, bai? Horrela, 6 bikote izango lirateke. Orduan, makinak ulertuko du guk hemen jartzen dugun ordena izango dela orden egokia. Eta gero, nahastu egingo ditu erantzunak. Bai? Orduan, zuek, bai? Ikasleak aukeratu beharko du, esan bezala, parekatu beharko ditu modu egokien. Ez da beste misteriorik, hemen ez duzue feedbackik ez duzue feedbackik idatzi behar, azkenean, bueno, berak esango dio, ongi alagaizki ari den. Azkenik, close motako galderak ikusiko ditugu. Beti bezala zabalduko dugu, galdetegi editatu, ona iritsiko gara, eta orduan gehitu galdera berria, eta txertatutako erantzunak, close. Gogoratu, close testak dira testo batean hutsune batzu daude, eta orduan ikasleak hutsune horien erantzuna edo idatzi edo aukeratu behar du, bai? Bi modutara egin daiteke, orduan. Bueno, testua, bai? Kasu honetan, bi hitz, bai? Bi hitz kendu nahi ditugu, lehenengo dugu probatxo bat, beste gabe ikusteko, bai? Orduan, lehenengo gauza, zabaldu behar dugu, bai? Ikusten duzu, zabaldu behar dugu editorea, eta aukera gehiago, eta orduan, aukeratuko dugu aldatu nahi dugun hitza, bai? Ikusten duzu, orduan, eta hemen sakatuta, bueno, hemen, aukeratu behar dugu. Lehenik eta behin, ea zer nahi dugu, ikasleak idaztea, orduan erantzun laburra, edo beste aukera nagusiena da, nahi dugu zabaltzea aukera pare bat, edo 3, edo 4, edo 5 nahi ditugunak eta berak erantzun zuzen aukeratzea. Bueno, bitare egingo dugu ikusteko, bai? Kasu honetan erantzun laburra aukeratuko dugu, eta hemen jarriko dugu erantzuna, edo erantzun bat baino gehiago posiblea balitz, posiblea diren erantzunak. Nahi ditugun, bai? Nahi ditugun guztia jar detzakegu, eta zuzena balin bada, hemen markatuta, sakota, zuloa. Hemen markatuta, ja, ikusten duzu, zuloa, bai? Orduan, jazta. Guk ez dugu ikusten, baina gertuko zaigu ikusten duzu hau, honek esan nahi du, ja formula gero ikusiko dugu nola geratzen den, bai? Eta gero, hoxe, lanean, bai? Hemen gauza bera ingo dugu, sakatuko dugu hemen. Eta orduan, hemen nahi duguna da, bestea, hemen nahi dugu testoaren ondoan, o hutsundaren ondoan barkatu, zerrenda bat agertzea eta berak aukeratu behar izatea, bai? Lanean, festan, parrandan, etxean, bai, etxean, kiroldegian. Bai? Eta esango dugu, etxean dala erantzun zuzena, bai? Etxean da erantzun zuzena, eta orduan, txertatu ingo dugu. Gorde aldaketak, eta horrein ikusiko dugu nola geratzen den. Eta orduan, bai? Hemen idatzi behar du, eta hemen aukeratu. Idatzi,